gaitza dirudi, baina hala da. 2023 urtera arte Francisco Franco diktadorea Gipuzkoako seme kutun izan da, baita Gipuzkoako Foru Aldundiko ohorezko presidente ere. Hori ordea, ez da bateragarria balio demokratikoekin eta oinarrizko eskubideen eta askatasunen defentsarekin. Hala azaldu du Eider Mendoza Gipuzkoako Foru Aldundiaren bozeramaileak. Bai, sinesgaitza dirudien arren 2023 urtera arte Francisco Franco diktadorea Gipuzkoako seme kutuna izan da, baita Gipuzkoako Foru Aldundiko ohorezko presidente ere. Eider Mendoza Aldundiko bozeramaileak adierazi du hori ez dela batere bateragarria balio demokratikoekin eta oinarrizko eskubideen eta askatasunen defentsarekin. Ildo horretan adierazi du bertan bera utzi dituztela 1929 eta 1975 urteetan emandako hainbat ohorezko titulu altxamendu militarraren, diktaduraren eta gerraren gorazarrea egiten zutela argudiatu da. Gabon, aurrerago helduko diogu gai horri, lehenago baina baditugu jorratzeko bestelako gaiak. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunaren karietara, 2024ko martxoaren 8 jaieguna izatea proposatu du Idoia Mendiak, Eusko Jaurlaritzako lehendakariorde eta lan enpleguko sailburuak. Lehendakariordeak gogorarazi du emakumeen kontratazioa sustatzen ari direla sektoren maskulinizatuetan eta hobeto ordainduetan, eta era berean estrategia bat diseinatu nahi duela gizonak sektore feminizatuetan sartzeko. Batzuek datuen aurka diote oraindik ez dagoela diskriminaziorik gure gizartean. Eta egia da, gure legeek duela 4 hamarkada baino gehiagotik debekatzen dutela. Baina badakigu halaber nola erabiltzen diren legeen zuloak desberdintasun horri eusteko, hezkuntzan, etxeetan eta enpresetan ere. Horregaitik, tresna guztiak erabili behar ditugu legeak betetzen direla bermatzeko. Emakumeek gizonek egiten duten lanaren antzeko lanagatik gauza bera irabazteaz gain, batez ere gizonek betetzen dituzten eta hobeto ordaintzen diren enpleguak lortzeko oztoporik ez egoteko. Miren Etxebeste Elkarrekin Podemos Ezker Anitza IU eta Alianza Berde alderdiek osatutako koalizioaren Gipuzkoako aldun nagusi izateko hautagaia elkarrizketatu dugu gaurkoan 11 telebistan. Etxebestek nabarmendu du ilusio zeldu diola aldun nagusi izateko erronkari eta Gipuzkoako desoreka konpontzeko helburua duela azpimarratu du. Guaki sentitzen naiz. Eta gaina, zerikusi handia daka baitare udal gobernu batean egondako esperientziatik ez. Udaletan ikusten dugu zein neurritan balditzatzen gaituen gure bizitza eta gure aukerak eta gure gaitasunak ere bai aldunditik erabakitzen direnak, erartzen diren erabakiak. Eta orduan, ikusten da, nabari da, asko udal mailan ere bai, eta begibistakoa da, erresa da, gaina galdetuta beste udalerri guztiei. Zer nolako desoreka sortzen dene bai lurraldean, diru emanaketaren bitartez, eta baitare zergaen bitartez, eta aldundian, ez? Eta orduan, desoreka hori konpontzeko ere bai, nola ez, aldundira jo beharko da, Gipuzkoaren desoreka konpontzeko. Atzo gauean langile bat hil zen Gurutzetako ospitalean, eguerdian lan-istripu larri bat izan ostean. Eusko Jaurlaritzaren segurtasun sailak argitaratutako informazioaren arabera, 3 pasatxo objektu astun batek langilearen bularra jo zuen eta horregatik eraman zuten ospitalera. El Correo Hedabideak adierazi duenaren arabera, istripuaren zergatiak ikertzen ari dira oraindik. Arrigorriagako Txako Industrialguneko Konformados Facme enpresan egiten zuen lan hildakoak eta bere lankideek 2 eguneko greba antolatu dute. Eta Araban, Tubos Reunidos enpresan 2 langile zauritu dira lan-istripu batean, horietako bat egoera larrian dago. Tubos Reunidos enpresak Amurrion duen fabrikan astelenean 53 eta 58 urteko 2 langile zauritu ziren, goiten txioko aparatuak zeuden eremu batean mantentze lanak egiten ari ziren. Ondorioz, langile bat oso larri zauritu zen eta haren ondoan zegoen beste behargin batek zauri arinagoak jasan zituen.
Aldiz, Euskarara eta ikastolak mintzagai 2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizahar herri ikastolari egokitu zaio eta maiatzaren 21ean hirugarrenez ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia Ondarroan. Ibilaldia ez da egun bakarreko jaialdia, urte osoan garatuz doan proiektua da eta horregatik gaurkoan 41. ibilaldiaren kanta eta bideoklipa aurkeztu dute Bilbon. 3 hilabete baino ez dira falta, Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan, hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Benetan harritxu ditun, zemat jente etorri izan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da horretxek ez, zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko bai, orduan ni horretxaz galditzenaz, oso... Eta otsailaren 25ean, larunbatean egingo da 40 minutu rock bagatoz badatoz lelopean. Pandemiak eragindako etenaldiaren ostean, bueltan da 40 minutu rock euskal presoei, errefusiatuei eta ieslariei elkartasuna adierazteko jaialdia. 13 talde igoko dira Oholtzara, Durangoko landako gunean, eta 11 telebistan, 4:00 8:30 arte zuzenean hainbat kontzertu ikusteko aukera izango da. Ongietorriak gaueko albistegira. Sinesgaitza dirudi, baina hala da 2023 urtera arte Francisco Franco diktadorea Gipuzkoako semekutun izan da, baita Gipuzkoako Foru Aldundiko ohorezko presidente ere. Hori ordea ez da bateragarria balio demokratikoekin eta oinarrizko eskubideen eta askatasunen defentsarekin. Hala azaldu du Eider Mendoza Gipuzkoako Foru Aldundiaren bozeramaileak, entzun. Alde batetik, Frankori emandako probintziako seme kutxunaren titulua kentzea. 1989ko uztailaren bateko erabakiaren bidez onartu zuen Gipuzkoako Foru Aldundiak eta hori indargabe uzten du gaurko erabakiarekin. Eta bigarrena, Frankoren aldundiko ohorezko presidente izendapena kentzea. Hauekin batera bestelako aintzatespen, ohore eta sariak ere kendu ditugu, baldin eta balio demokratikoekin batera ezinak baziren, eta altxamendu militarra, gerra edo diktadura goratzea ekartzen baziren. Gainera, eskuin muturrarekin lotuta Donostiako udalak provokazio gisa arbuiatu du ostegunean egitekoa den ekitaldi fasista bat. Udane Arbeo.
Joan den astean iragarri zuten biharko egunean ekitaldi fasista egingo zutela Donostiako Askatasuna hiribidean dagoen Kantabriko klubean. Hain justu Jesus Longira poliziak sinatutako eta Ni olvido ni perdon liburua aurkeztu behar zuten SND argitaletxe falangistak plazaratutako liburua eta horren hitzaurrea Martin Saenz de Inestrias neonaziak idatzi du. EH Bilduk Donostiako udalera eraman du gaia eta bertan udalak onartu egin du ekitaldia arbuiatzeko adierazpena. PP alderdia izan da aurka bozkatu den bakarra. Hori hala udaleko osoko bilkurak lehen puntuan onartu du ekitaldia provokaziotzat hartza eta arbuiatza eta bigarren puntuan udalak berretsi du konpromiso irmoa duela memoria historikoarekin, antifasismoarekin, bake balioekin eta pertsona guztien giza eskubidekin. Hori hala Kantabriko klubean aurkeztu hartzuten liburuaren aurkezpena bertan bera utzi dute eta horren ordez Bilboko Ertzilla hotelean egingo dute biharko egunean. Testuinguru horretan jardun koordinakundeak hotelaren aurrean biltzeko deia egin du ekitaldia hasi, baina ordu laurden lehenago. Baina Donostiako ekitaldia, liburuaren aurkezpena, bertan behera gelditu den arren ekitaldi fasista bat antolatu dute oraingo honetan alderdi ederren. Memoria historikoa azari garela bada berri gehiago, beste lau kereia aurkeztu dituzte regimen frankistaren krimenengatik. Memoria demokratikoaren legeak nazioarteko itunak betetzera derrigortzen du eta auzitegiei eskatu diete kereiak aintzat hartzeko diktadurako torturek eta krimenek ez dutelako preskribatu. Frankismoaren biktimek 30 agente baino gehiagoren aurkako lau kereia aurkeztu dituzte gizartearen aurkako krimenengatik. Hala jakinarazi du astearte honetan Argentinako kereiaren aldeko estatuko koordinakundeak Madrilen. Salatutako kasuak Montxo Reboirasen hilketa eta Vicenta Limaina, Maria edo Julio Pachecoren aurkako torturak dira. Kereia horien artean Maria Concepción edo Gilena dago, Iruñeko epaitegietan aurkeztutakoa. Maria Concepción edo gogorazi du torturak jasan zituela 1963ko ekainean. 19 urte zituelarik Iruñeko telefonikaren eraikinetik sindikatu baten eskuorriak jaurti eta banatu ondoren. Azaldu duenez, etxera itzuli zenean jendea zegoela ikusi zuen eta bat-batean bere burua eskaileretan bera erortzen ikusi zuen. Komisarian zegoela, irainak hasi eta hainbat polizien artean jipoitu zuten, burutik oinetara sabelarekin ankertuz. Bizi guztirako markatuta irten zen, umetokia eta maskuria lekuz aldatuta hainbat orno deskolokatuta eta lesio kronikoak zituela. Ospitalean hilabete eman ondoren poliartrosia diagnostikatu zioten kolpeengatik. Pistola buru gainean jarri eta tiro egitearen mehatxu egiten zioten. Edo kasaldu duenez emakume gisa ere erabili egin zuten. Biluzteko eta titiburuak erakusteko agindu zioten, haiek ukitu zitzaten salatu duenez. Espetxeetako baldintza txarrak ere gogoratu ditu. Naiz eta orain arte aurkeztutako kereiek ez zuten arrakastarik izan edo kereia aurkeztea erabaki du. Argitara ateratzeko eta hainbeste presok pairatutakoa ikertzeko beharrezkoa dela iritzita. Eta frankismo garaian errepresaliatutako emakume eta gizonei salatzeko eta bat egiteko deia egin die. Etxeko lehioetan ezarriz. Luis Roncero eta Nartz Aranbarri ieslari ohiak Euskal Herrira itzuli dira, Etxerat elkarteak jakinarazi duenez. Roncero gasteiztarra da eta urtarrilean itzuli zen etxera. Aranbarri beriz Ondarroakoa da. Ura Venezuelatik iritsi da eta atzo geratu zen aske Espainiako Auzitegi Nazionaletik pasatu ostean. Auzitegi horrek ebatzi du ez dagoela haren aurkako auzirik. Etxeraten datuen arabera egun 18 erbesteratu eta 5 deportatu daude Euskal Herrira itzuli gabe. Eta Gasteizen ez atzera, ez aurrera egon ondotik, Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak bide eman diete biktimen oroimenezko zentroaren fundazioaren estatutuei. Elkarte memorialistek jakinarazi dute oniritzia eman diotela instituzioek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horren bestez itxitzat jotzen dituztela memoria gunearen oinarriak esartzeko abiatutako negoziazio prozesua eta azken asteotako deiak, mezuak eta dokumentuak trukatzeko fasea.
Martxoak 3 elkarteak oniritzia eman dio erakundeek urtarrilaren 26an bidalitako azken proposamenari eta horrekin hitzitzat jotzen du memoriagunearen oinarriak ezartzeko abiatutako negoziazio prozesua. Astelehen honetan batzarrean onartu zuten proposamena eta Memoria Gara plataformak bat egin du erabakiarekin. Erabaki du eztabaidatzea eta bozkatzea urtarrilaren 26an jasotako dokumentua izan ere erakundeek dokumentu horri izaera definitiboa edo behin-betiko eman zioten eta horrela onartuta orain Martxoak 3 elkarteak eta Memoria Garak itxitzat jotzen dute negoziaketa fase hau eta argi eta garbi esaten dute orain ardura guztia dagoela erakundeen teilatuan eta euren esku dagoela aurrera egitea prozesu honetan, beti ere adostutako akordioak errespetatuz. Memoriagunea abian jartzeko akordioak 3 oinarri edo baldintza izango ditu. Lehenik eta behin 2021eko hitzarmena martxan jartzea, edukiak eta sinatzeko gehienez 6 hilabete dituzte. Bigarrenik helburuei dagokienez ikuspegi dinamikoagoa eta etengabe eguneratzen dena gehitzea eta maila guztietan egiaren, justiziaren, aitortzaren eta erreparazioaren eskubideak aldarrikatzea. Azkenik, Martxoak 3ko biktima batek ez du fundazioaren ohorezko zuzendaritza kargurik beteko, baina horren ordez, lehendakari ordetza karguan izatea onetsi dute elkarteek. Bestalde, azken egunotan Espainiako gobernuak patronatuan sartzeko asmoa iragarri du. Aurrekontu orokorretan proiektuarentzako 600.000 euro bideratu ostean. Eusko Jaurlaritzak, Arabako Aldundiak eta Gasteizko udalak ziurtatu dutenez ez dute eskaera ofizialik jaso. Biktimen elkartea berriz erabaki horren aurka azaldu da. Fernando Buesa Arabako PSeko buruoi eta legebiltzarkidea eta Jorge Diazaren bizkartzaina gogoratu dituzte Eusko Legebiltzarreko talde parlamentario guztietako ordezkariek gaurkoan Gasteizen egindako loreskaintza batean. Gaur, 23 urte bete dira etak bomba auto batekin hil zituenetik. Askatasunaren lorategian egindako ekitaldian izan dira besteak beste, EAJaren Euskadi buru batzarreko presidente Andoni Ortuzar, EH Bilduko eledun Maialen Iriarte, PSeko idazkari nagusi Eneko Andueza eta EAEko PPko idazkari nagusi Laura Garrido, baita Eusko Legebiltzarreko presidente Bakartxo Tejeria eta Eusko Jaurlaritzako zenbait sailburu ere. Ekonomia arlora salto egingo dugu, izan ere soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko eguna da gaurkoa eta horren harira soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñean. Mobilizazioetan sindikatuak aldarrikatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan hartu behar dela emakumeen diskriminazioa. Soldata berdintasunaren aldeko nazioarteko egunean, soldata arrakala salatzeko eta sexuen arteko soldata berdintasuna aldarrikatzeko protestak egin ditu Labek Bilbon eta Iruñean. Labek Iparegoa Fundazioarekin batera soldata arrakalari buruz egindako azterlanak hainbat datu argira atera zituen. Tartean gizonezkoek batez beste 23,5 gehiago irabazten dutela Hego Euskal Herrian emakumeek baino. Izan ere, Labek dio egun sexuaren araberako lanbanaketak eragiten duela soldata arrakala gehien bat, eta sektore feminizatutako eta maskulinizatutako hitzarmen kolektiboak alderatu ditu. Hala, lan hitzarmenik gabe jarruten duten 4 langiletik 3 emakumeak dira. Egoera horrela, sindikatuak eskatu du itunak berritzeko negoziazio kolektiboetan kontuan har dadila emakumeen diskriminazioa, baita lanpostuen balorazio feminista egin dadila ere. Era berean, sektoreetako soldatak parekatzeko konpromisoak hartzeko eskatu diete agintari politikoei. Baita, privatizatuta dauden sektore publikoko zerbitzuetan egoerari buelta emateko neurriak hartzeko ere.
Enpresa transnazionalen eta giza eskubideen euskal zentro bat sortzea aldarrikatzen du Euskal Herriak kapitalari planto plataformak eta zentro publikoa sortzeko ezlegezko proposamena eztabaidatuko da ostegunean Eusko Legebiltzarrean. Proposamenak kapitalari plantoren proposamena du oinarri, baina EH Bildu eta Elkarrekin Podemosek aurkezten dute modu bateratuan. Zentroak ezaugarri hauek landuko ditu bereziki, izaera publiko eta juridikoa izatea, enpresen erregulazioa, kontrol publikoa eta demokratikoa eta erakunde publikoen eta gizartearen arteko lankidetza bermatzea. Euskal Autonomia Erkidegoarekiko operatzen duten enpresa transnazionalen jokabidea kontrolatzea edo, ezta? Hau da, kontrolatzea bai EAen euren erroa, euren matriza daukaten enpresen jokabidea hauek hirugarren herrialdetan, atzerriko herrialdetan jarduten dutenean, eta baita ere atzerriko kapitalek gurera etortzen direnean eta bertan finkatzen direnean hauen jokabidea ere bai kontrolpedo fiskalizazio publiko-sozial baten pean kokatzea, ezta? Eta kontrolatuko, zentroene kontrolatuko lituzke batez ere enpresa transnazionalen impactu edo kalte ekologiko, lan arloarekiko, ekonomikoa, kulturalak, enpresa hauek eragiten dituzten orotariko impactuak, ezta? Eta puntu garrantzitsu, bereziki garrantzitsu bat izango litzateke, giza eskubideen urraketaren gaineko beren berekiko kontrol bat ezartzea egitura honen bitartez, ezta? Hainbat, talde politiko eta parlamentari guztiekin, ez daukagu orain ideia bat ketaren ondorioa zein izan daiteken, beraz gu goaz baikor eta pentsatzen proposamena ez dela inolako zoramen bat, besteen bat munduko hainbat lekutan antzeko proposamenak bultzatzen ari direla, eta beraz erabat razonablea dela eta orduan bakarrik geratzen zaigu eragile sozial gisa talde parlamentari eskatzea euren baiezko bozka edo bestela, ezeskoan ez zergaitia azal dezaten zentzuz, ezta? Eta Ipar Euskal Herrian, Frantziako herritarren ia 70%ak gaitzesten du Macronen gobernuak proposatutako pentsio erreforma, Le Journal du Dimanche egunkariak argitaratutako datuen arabera. Bien bitartean, Parisko gobernuak erreformari eusten dio eta atzo goizean gainera Emmanuel Macron Frantziako presidenteak ziurtatu zuen, pentsio sistema publikoa bermatzeko lan gehiago egin behar dela. Frantziako herritarren ia 70%ak gaitzesten du Macronen gobernuak proposatutako pentsio erreforma. Le Journal du Dimanche egunkariak argitaratutako datuak dira IFOP aholkularitza enpresaren inkesta batetik atera direnak. Parisko gobernuak pentsio sistema erreformatzeko egindako proposamena, besteak beste, erretiro hartzeko eskubidea, 62 urtetik 64 urtera handitu nahi du, 43 urte eskotizatzea eta aurre erretiroak zigortzea. Proposamenaren kontra mobilizazio oso jendetsuak egin dituzte Ipar Euskal Herrian eta Frantzian urtarrilaren 19an abiatu zituzten protestak eta indartuta jarraitzen dute. Gobernuak baina reformari eusten dio eta Macronek ziurtatu duenez pentsio sistema bermatzeko lan gehiago egin behar da. On appelle les carrières longues, les gens qui travaillent la nuit, avec du froid, avec des charges. On prend en compte ces différences dans le calcul. Mais dans l'ensemble, les gens savent que oui, il faut travailler un peu plus longtemps, en moyenne tous, parce que sinon on ne pourra pas bien financer nos retraites. Et à écouter nos compatriotes, si on ne travaille pas plus longtemps, quels sont les deux autres moyens de faire? Prendre plus d'argent à ceux qui travaillent, les cotisations. J'ai pas compris que les gens avaient du gras. Non. Joan den astean, Frantziako Asamblea Nazionalera heldu zen lege proiektua eta martxoaren 2 aurrera iritsiko da senatura. Bi astez lege berria eztabaidatzeko. Bada sindikatuek martxoaren 7an lurralde osoa gelditzeko deia zabaldu dute. Eta Nafarroan haur eskolen doakotasuna
zabaldu du Hezkuntza Departamentuak eta Jimenok azaldu du 27.000 eurotik beherako errenta duten familiak matrikula ordaintzetik salbuetsita egongo direla. Saioa Tapiz Lab sindikatuko kidearen esanetan jauzi bat da doakotasunaren bidean, baina nabarmendu du bide luzea geratzen dela erabateko doakotasuna lortu arte. Jauzi bat da doakotasunaren bidean, eta behar gehien duten familiei jaitsi zaie tarifa, eta ongi ikusten dugu, baina labenarri daukagu oraindik bide luzea gelditzen dela egiteko, 0,3an ere bermatzeko aukera berdintasuna, eta orain tokatzen zaiela jartzea baldintzak, ibilbide horri bat egiteko, eta epe muga batean erabateko doakotasuna bermatzen. Amurrion eta Arrigorriagan gertatutako lan istripuen harira sindikatuek salatu dute makila gehienek ez dutela segurtasun araudiarekin betetzen eta langilek pairatzen duten arrisku horiekiko esposizioa ohikoa dela. Leire Heredia, Ela sindikatuko lan osasun arduraduna. Pasadan astelenean, Tuber Reunidosen bi langileek lan istripua izan zuten. Langileak Pine Instalaciones y Montajes enpresakoak ziren, eta instalazio elektrikoak mantendumendu lanetan zeudela lan istripua jaso zuten. Bat larri zauritua dago eta bestea dirudienez istripu arina izan du. Osalanek ikerketa dabil egiten eta oraindik ez dakigu zeintzuk izan diren gertatutakoak. Aste honetan lan istripu hilgarria salatu behar dugu, atzo Arrigorriagako Conformados Facme enpresan, beste langile bat istripua izan zuen, prensa hidrauliko batekin lanean zebiltzala eta gaur zendu da. Dagoeneko Euskal Herrian 7 langile bizitza galdu dute lan istripu baten ondorioz, 2023 urte honetan, eta oraindik otsailaren bukaeran baino ez gaude. Eta Ipar Euskal Herrian, Donibane Loitzuneko Tomas Akinokoa Lizeoko irakasle bati labanaz eraso egin diote gaur Amarrakaldera. Baionako fiskalak jakinarazi duenez, biktima oso larri zegoen, sokorri zerbitzuek hartatu dutenean eta hil eginda. Ustezko erasotzailea 16 urteko ikasle bat da, atxilotu dute jada. Erasoaren ostean, sokorri zerbitzuek tokian bertan hartatu dute irakaslea, baina handik gutxira zendu da bihotz biriketako geldialdi baten ondorioz. Frantziako gobernuak elkartasuna adierazi dio Donibane Loitzuneko hezkuntza komunitateari eta gobernuko bozeramaile Olivier Beranek izugarritzat jo du gertatutakoa. Miren Etxebeste Elkarrekin Podemos, Ezker Anitza, IU eta Alianza Berde alderdiek osatutako koalizioaren Gipuzkoako aldun nagusi izateko hautagaia elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Adierazi du EAJ-ari eta PSeri galdetu beharko zaiela zergatik itxaron duten hainbeste Frankori semekutun izendapena kentzeko. Ezker Anitza, IU eta Alianza Berde alderdiekin batera osatutako koalizioan 3 alderdi daudela azpimarratu du, baina hori ez gain bestelako kolektibo eta eragileekin elkarlanean ari direla. Pozez, baina baitare pentsarazi behar dugu, 47 urte pasatu behar izan dira. Ia mende erdia horrek gogorarazten digu zenbat urtetan, ez da trantsizioa egon eta demokrazian, hainbeste urte egon da ere, gure instituzioetan eta egon direla frankistak izan direnak eta horrelakorik egitea moteldu oztopatu dutenak ere bai. Orduan, behar izan dira 50 urte eta ziur asko baitare belaunaldi aldaketa bat hori lortzeko. Pentsarazi daiteke ere bai, zergatik hainbeste denbora Euskadin, horrelako zer gertatzeko, galdu beharko zaio ere bai, EAJ-ari eta PSeri zergatik behar izan duten hainbesteko denbora horrelako erabaki bat hartzeko, demokratikoak izan da eta bendi defendatu izan da ere bai, memoria egin behar dela, demokrazia babestu behar dela eta trantsizioa erabat osatu behar dela,
zergatik itxaron duten hainbeste, ez? Ni galdetuko nieke, ez dakit, izango dituzuten hemen galdetzeko ere, baina galdera hori botatzen diet, ez? Zergatik itxaron duten hainbeste. Feminismoaren alorraz galdetuta Etxebestek azpimarratu du generoaren araberako soldata arrakala dagoela eta sektore feminizatuen duintasuna bermatu behar dela dio. Idoia Mendiak martxoaren 8 jaiegun izendatzeko proposamenaz galdetuta adierazi du sindikatuei berriro greba orokor bat deitzeko eskatuko liekeela, jaiegun izendatzeak egun horren aldarrikapen izaera apalduko lukeelako. Feminismoari buruz egiten duguna nahi gaitz egiten gizarte berdinzale baten alde. Zuzen ere, badaude hainbat oso argi adibidez sektore ekonomikoak, mundu guztia azkagu, ez dakit hirigintza, eraikuntza, zaintza lanak eta horrelakoak, eta badaude erabat feminizatuta dauden lanak, ez? Eta lanbide horiek normalean oso egora lan baldintza txarretan daude, normalean gutxieneko soldata jartzen zaie, ez dakigu zergatik, zergatikan, norbaitek azaldu beharko du, zergatikan etxeko zaintzaile batek kobratu behar duen gutxieneko soldata, eta igeltsero batek hori baino gehiago. Kualifikazio maila ez da askoz ere altuagoa besteana, bile dakate beren sektorean kualifikazio maila neko antzekoa, baina batek askoz gehiago kobratzen du bestea baino. Zergatik, hori dago, hor dago jendearen araberako soldata arrakala, ez? Eta hori konpondu behar da. Feminizatuta dauden sektoreak sektoren duintasuna bermatu behar da, lan baldintza horiek hobetu behar dira. Eta hori da azken batean defendatzen duguna, ez? Ongi dago esatia, zenbat, normalian gizonenak izan diren ogibideetan emakumeak gero eta gehiago txertatu behar gehala, dudarik gabe, baina normalean emakumeenak izan direnetan ere bai gizonak txertatu behar dira. Desoreka hori ere bai konpondu behar da pixkanaka, eta nola ez, soldaten bitartez hori konpontzen da askotan, normalean aukeran, inork ez du aukeratzen soldata basuena daka lanbidea, ogibidea, ez? Orduan hor ere bai badakagu zer esana. Adibidez, herrietan ikusen dezakegun adibide bat oso sinplea garbiketa da. Kale garbiketa maskulinizatua da eta eraikinen keza garbiketa keza feminizatua. Eta soldata desberdintasuna 25%koa da, gizonen alde. Batek azaldu dezake zergatik kalea garbitzea 25% gehiago ordaindu behar den eraikinak garbitzea baino, edo zergatik ordaindu behar den 25% gutxiago eraikinak garbitzea, kalea garbitzea baino. Hor badakagu adibide bat, feminismoaren bitartez konpontu daitekena. Esan genuen, genero perspektibarekin aplikatzen derinean politikak hori konpondu behar daiteke. Eta hori da feminismoaren bitartez aldarrikatzen dena politikan. Beste esparru batzuetan, beste gazatuk, baina politikan feminismoa bultzatzen da horrelakoak konpontzen. Bestalde, Aldun Gaiak salatu du argitaratutako azken ikerketek argi erakusten dutela Zubietako erraustegia hasieratik gaizki egina zegoela eta ez duela araudia betetzen. Zentzu horretan, gurasosek egindako lana balioetsi du eta galdetu du ea Zubietako erraustegia kudeatzen duen enpresa pribatuarekin sinatutako kontratua ezin ote den berrikusi. Ekologismoaren aldetik dudarik gabe trantsizio ekologiko baten alde egin behar dugu eta hor badazkagu erronka handiak. Eta lurralde plan bat egin behar dugu, plangintza bat, hor dagona, nik uste lantzen nahi dira, baina ez dute inoiz argitaratzen edo bukatzen, eta da nola banatuko dugu lurraldea baitare parke eolikoak eta bestelako instalazioak ongi kokatzeko. Ez zuzen ere, zein kokaleku diren egokienak kontuan hartuta baita ere bioaniztasunari kalterik gutxiena egitea, bermatzen dela, ziurtatzeko. Eta penarekin eta baita ere kezka handiarekin hartzen dugu nola kanpo enpresa batek erabaki dezakeen zein menditan jarri nahi duen bere instalazioa, Norvegiako enpresa batek, edo Suediakoa, edo berdin zein herrialdekoa, etorri daiteken gure lurraldera eta esan mendi honen txontxorran jarriko ditut ez dakitzen bat dorre eoliko, haundilena daudena gainera ezagaitare, eta berdin zait bioaniztasuna bere interesa delako hori eraikitzea, eta gero baitare instalazio hori hainbat urtetan Iberdrolaren eskuetan geratzeko. Eta hor, herri horietan baitare, eta hau, aipatuko dut, EH Bildu ez dela horren aurka agertu. Uste dulako, trantsizio ekologiko bat egin behar da, eta orduan ezin dela parke eolikoen aurka egin.
Nik uste dut parke eolikoen aurka ez dela egin behar, baina aztertu behar da lehenbizi lurraldea eta nun ezarri behar diren. Hain zuzen ere esan dudan bezala, bioanistasunari kalterik gutxiena eragin. Ingurumenarekin zerikusia duten albisteekin jarraiki, 2025 amaierarako berriztagarriak izango dira energia iturri nagusi. Gaur-gaurkoz ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia munduan, baina nazioarteko energia agentziak uste du 3 urte barru berriztagarriak izango direla. Txina izango da berriztagarrien hazkunde handiena izango duena. Pandemiaren eta Ukrainako gerraren ondorioz eztanda egin du energiaren munduak, eta hor energia segurtasuna hankaz gora jarri da. Arrazoi horiek medio eta klima larrialdia ahaztu gabe trantsizio energetikoa nagusitu da. Testuinguru horretan Europar Batzordeak azkartu egin nahi ditu energia berriztagarrien proiektuak. Bada, justu nazioarteko energia agentziaren arabera 2025 urtearen amaierarako iturri berriztagarriak izango dira argindarra sortzeko bide nagusia munduan. Definitely we see an acceleration, a strong acceleration of clean energy transitions. Gaur-gaurkoz ikatza da argindarra sortzeko iturri nagusia, baina energia agentziak uste du ikatzaren erabilera zertxo eta palduko dela, eta berriztagarrien hazkundea iritsiko dela. Nuklearra da goranzko joera duen beste argindar iturria, eta bere horretan mantenduko da gasa. Ildo horretan datozen 3 urtei begira, berriztagarrien eta nuklearraren bidez erantzungo zaio energia eskariaren igoerari. Argindar eskariak etengabe gora egiten jarrituko duela aurreikusten da. Dena den berriztagarriek bezalako iturriekin CO2 isuriek mantendu edo jaitsi egingo dela uste da, argindar gehiago ekoiztuko den arren. Txina izango da aitzindari, berriztagarrien hazkunde handiena izango duena. Jarraian India, Europa eta Amerikako estatu batuak izango dira energia berriztagarrien munduan hazkunde handia izango duten inguruak. Hain justu herrialde horiek dira energia gehien kontsumitzen dutenak. Hala nola munduko argindar eskariaren eren bat Txinarena izango da 3 urte barru. Euskal Herrira itzuliz petrolioa da nagusi, baina energia berriztagarrien proiektuak ere goranzko bidean dira. Horren aldeko apostua egiten ari dira. Momentuz iturri berriztagarriek energia kontsumaren 9% hornitzen dute Euskal Herrian. Inguruneari lotuta Euskal Herriko 5 ibai birnaturalizatzeko proiektua bultzatu dute. Udane Arbeo. Europako funtse finantzatutako proiektuak Euskal Herriko 5 ibai birnaturalizatuko ditu. Horien artean dira Oria ibaia, Errobi, Urdazuri, Bidasoa eta hemen atzean ikus dezakezuen Urumea ibaia. Horren bidez, horren asmoa da, egoera zailan dauden arrainen habitata hobetzea, besteak beste presak eraitziz eta aldapak eraikiz. Arrainek beraien bizizikloa behar den bezala osa dezaten. Gizakia sortutako oztopoak kendu nahi dira, presa horiek kendu nahi dira esan bezala, aldapak eraikitzeko, eta horren kasu dugu Izokainen kasua, izan ere horiek atzera antzegin behar izaten dute ibaietan bizi zikloa osa dezaten. Hain justurola ibaian burutu dute proiektu hau eta ikus dezagun jarraian irudietan. Ipar Euskal Herrira begira, Seaskako 21 guraso eta langilek ekintza egin dute Bordeleko errektoretzan. Frantziako Hezkuntza Ministerioak hizkuntza gutxituekiko eta bereziki euskararekiko duen politika baztertzailea salatzeko. Basoa eta brebeta euskaraz pasatu ahal izateko aldarrikapenari Parisek erakusten dion isiltasuna eta mespretxua deitoratu dituzte.
Aspertuak gira egoerarekin, anartean gazteak pasatu behar dute brebeta eta basoa, onduko hilabeteetan ez dute erantzunik, hori jasangaitza da, orain aski blokatzen dugu eta aski dutela eien lana egitea, eta Parisetik Bordalera Baionara eien artean akomatu behar dugu erantzun bat. Mespritsua erakusten haukute, beraz, gure blokatzen ditugu eta ez dugu amor emanen. Haiek blokatzen dute, beraz guk, bai sembolikoki blokatzen dugu, eta Bizanifo janderearekin eta Bordaleko jendeekin ez dugu mintzatu nahi, guk nahi dugu erantzun bat basoari buruz, brebetari buruz, Parisetik. Eta ez paliman dugu erantzunik, ebe urgunago joanen gira, eta garruteriakin presgirela orain. Azterketak, euskaraz! Azterketak, euskaraz! Eta Araban auzoan bizi kostatua lortu du Gasteizen operatu berri duten etxegabearentzako. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten eta astearte honetan alta jaso du. Sareak salatu zuen Gasteizko udalak ez ziola inolako etxebizitza aukerarik eman. Momentuz, astebeteko ostatua lortu dute eta asmoa da udal bulegoetara bueltatzea egonaldia luzatzeko. Gaur arratsaldeko 7:00 elkarretaratzea egin dute Gasteizen gizona kalean gera ez dadin. Asteburuan larrialdiko ebakuntza egin zioten kale egoeran bizi den gizonari eta otsailaren 14an alta jaso zuen. Alabaina udalak ez zion etxe bizitzarik eskaini ezta ebakuntza ostean osatu ahal izateko espaziorik ere. Sareak gaineratu zuenez gizonak oinarrizko elikadura eta beharrezko medikamentuak ezin ditu lortu. Hala ere medikuak 6 asteko erabateko atsedena egiteko agindu dio eta medikuaren txostenari eta auzokideek martxan jarritako dinamikari esker astebeteko ostatua lortu du gizonak. Dena den medikuaren arabera 6 asteko atsedena behar du. Horregatik auzoan bizi sareak iragarri duenez hilaren 23an udal bulegoetara itzuliko da eta egonaldia luzatzea eskatuko du. Bestalde aldarrikatu du negu gorriko temperaturarekin udalak neguan ostatu emateko bitarteko martxan jarri gabe jarraitzen duela, eta horrek egoera okertzen du. Izan ere azaldu duenez, asko dira baliabide hauek ez zabaltzearen ondorioz kalean bizitzera behartuta daudenak. Beraz, auzoan bizi sareak gogor kritikatu du administrazioaren jarrera eta gogora ekarri du duela gutxi Bilbon gertatu zen tragedia. Nafarroan inauterietako azken txanpan kolorez bete dira Lantzeko karrikak inauteri hauetan. Txatxoek Lantzko kaleak hartu dituzte, Mielotxin, Ziripot, Zaldiko eta Arotzekin batera. Gipuzkoako 8. katapultaturrak prestakuntza programa eta entsegu guneak izango ditu. 10 artista izango dira 8. edizio honetan, parte hartuko dutenak 8 musikaren atalean. Programa honen asmoa da balioan jartzea eta sustatzea Gipuzkoako talentuak. Katapultatur Gipuzkoaren 8. edizioak formakuntza programa eta entsegu guneak izango ditu nobedade gisa.
Katapultatur Gipuzkoa musikako eta formatu txikiko arte eszenikoetako programa da, eta Gipuzkoako Foru Aldundiaren kultura lankidetza, gazteria eta kirol departamentuak eta Kutxa Fundazioak bultzatzen dute. Programa honen asmoa da balioan jartzea eta sustatzea Gipuzkoako talentuak. Katapultatur programak Gipuzkoako talentuak balioetzi eta bultzatu nahi ditu, gaztei arreta berezia eskainiz, musikaren eta arte eszenikoen esparruan, eta Gipuzkoako eszena dinamizatzen lagundu, klubak eta antolatzaileak lagunduz. 8. edizionetan gainera aurkeztutako proiektuen errekorra gainditu da. 125 musikakoak eta 33 arte eszenikoetakoak. Horietatik baina 10 artista izango dira 8. edizionetan parte hartuko dutenak. 8 musikaren atalean eta 2 arte eszenikoetan. Halaber programa Donostiako jazaldiaren 58. edizioan izango da. Jazaldiaren tokiko taldeak aukeratzeko prozesuaren parte diren tokiko 15 artisten nahiz 10 artista finalisten emanaldia babestuko baititu. Hautatutako artistei Gipuzkoako hainbat gunetan 4 emanaldi egiteko aukera ematen zaie. 400 euroko konpentsazio ekonomikoarekin emanaldi batengatik eta promozio bide bat grabatzeagatik. Gainera bere lanak zabaltzeko lan garrantzitsua egiten da. Bestalde, aurten berrikuntza nagusi gisa prestakuntza programa bat egongo da, eta entxatzeko espazioak erabilgarri izango dituzte hautatutako proposamenek, are gehiago babesteko profesionalizaziorako bidean. Gainera, aurten Kutxa Fundazioko kluba aretoa ere espazio eszenikoen artean izango da. Bilboko Euskararen Interpretazio Zentroa berritu du Bizkaiko Foru Aldundiak eta horri buruz hitz egin dugu gaurkoan Jordana Akakuso Azkue Fundazioko zuzendari eta Euskararen etxeko kudeatzailearekin. Akakusok nabarmendu du erakusketak baduela oinarri zientifiko eta zurruna, baina informazioa era jostagarri eta gozagarrian eskaini nahi izan dutela. Kasu honetan, azkenengo berrikuntza honen bitartez, lortu nahi izan duguna da, aurreko erakusketak faltan zuena konpontzea edo horri buelta bat ematea. Eta proiektu honetan lortu nahi izan duguna da, aurreko erakusketak zuen agian ikuspegi historiko, etnografiko eta hezkuntzari lotutako hortik ihes egin eta bisitarien esperientzian oinarritutako erakusketa bat eskaini. 2023ko ibilaldiaren antolaketaren ardura Ondarroako Zubizar herri ikastolari egokitu zaio, hala maiatzaren 21ean 3. ospatuko da Bizkaiko ikastolen jaia Ondarroan. Bada, 2023ko ibilaldiak badu kanta eta bideoklipa, Aior Arrenteriak eta Einaute Lorrietak abesten dute, Axular Arizmendik sortutako kanta ikusi. Hiru hilabete baino ez dira falta, Bizkaiko ikastolen jaialdia ospatzeko. Izan ere, kontuan izan behar dugu aurten, hoi baino astebete arinago izango dela festa. Hau da, maiatzeko 3. igandean, maiatzaren 21ean, Ondarroan. Zeba, erronka sale amorratua naiz, eta gustatzen zat orduan hori fusio horrek zela eskondu aldian elkarren artean. Eta bai esan da, elektronika pixka daka, bastante daka, baina adibidez estrofak askoz ere epiku hauak dira, askoz ere klasiku hauak, ez? Orduan mundu ezberdinak batzen ditut hemen. Benetan harritxu nitxun, zemat jente etorri izan rodajea, zemat jentek nahi ban parte hartu, jentin ez da horretxek ez, zelago gogoan oizei bialdize ospatzeko eta bideoklipin agertzeko edo bai, orduan, ni horretxaz galditzenaz, oso bereziz izan da.
Datorren otsailaren 25ean, Iruñeko Donibane auzoko bizilagun talde batek antolatu duen kontzertu berezia aurkeztu dute. Zuregatik Rock Atarrabiako Totem Aretoan egingo den kontzertua, non Zartako, Arkada eta Afu musika taldeak arituko dira. Hemen elkartu garenak Donibaneko bizilagunak gara. Eta bertan, bildu gara hurrengo otsailaren 25ean antolatu dugun kontzertu berezia aurkezteko asmoz. Zuregatik Rock. Donibane, auzo bizia izan da beti. Egitasmo, proiektu, protesta eta gertakari ezberdinak zeharkatu dute. Eta horietako espazio naturala izan da. Auzo mailako borroka eta dinamikek markatu dute hemengo bizilagunon bizia, gure egunerokoa. Paguada parkean egin nahi zuten gasolindegiaren kontrako protestak, greba. Hala ere, ez da erraza izan auzo honetan euskalduna izatea edo abertzale sentitzea. Euskal Herriaren aldeko lana egin eta auzoa eraldatu nahi izatea. Pairaturiko gertakari ezberdinak oroitzeko espazioak behar ditugu. Elkarrekin konpartitu, besarkatu eta baita malkoak isurtzeko ere. Batzuetan, elkarrekin abestu, dantzatu eta gozatu beharra dugu. Zauriak itxi bai, baina batez ere, oroimena oinarri, etorkizuneko Euskal Herria marrazteko, sentitzeko eta Lanak teknologiaren erabilera eta gizartean daukan eraginari buruz hausnartzen du sentsazioak ikuskizuna. Odei Magoak publiko guztientzako ikuskizuna eskaintzen digu, magia, umorea eta hainbat sentsazio izango dira lan horren protagonistak. Euskal Herri osotik izango da Odei Magoa eta Gasteizko lantaldea berarekin izan da. Betidanik aurre iritzien eraginez magia umeentzat dela pentsatu dugu. Baina hori ez da horrela izan behar. Odei Magoak eskaintzen digun sentsazioak lana publiko guztientzako magia ikuskizuna da. Umoreak eta magiak eramango gaituzte teknologia berriak aztertzera eta zer nolako eragina duten gizartean ikustera. Odei Magoan igandik atatzen pertsonaia da, egitan, ez da oso desberdina, baina bai gauzatxo batzu ditut eta batzuk, eta eszenatok ere egotzen da pertsonai hori da, eta askotan, nire bizitzari zentzua ematen dion, txikitatik mago izan nahi dezunean, azkenean, orain izatea, lortu eta politia da, hori da, zentzua ematen dion pertsonaia. Ni 6 urterekin hasi nintzen, eta justu bertan, YouTube hasten ari zan, orain dela gutxi egiten dez, YouTube, orain ja eguneroko gozo bezala dakau, baina hor hasten ari zan, eta lehenengo trukoak agertzen ziren, truko revelado eta olako, orduan, ni hor hasi nintzen pixkat gauzak ikusten. Gegia da ni oso lotxatia nintzala, orduan ez duen inoiz aurrera pausu bat ematen, eta geroxeago ja amak esan zidan behin, guazen mago batekin zeitea, emanaldi batea juten geha, ikusten dugu, eta bukatzean, beragana hurbiltzen geha. Eta hola egin nun, eta politia izan zen azkenean, aholkutxoren bat emate izu, gero beste mago batekin zeinte izu, beste aholku bat, azkenean aholkuen bildu maite izu, eta bukatzean gauza aprobetxagarriak daude, eta horrela izan zen pixkat benetako hasiera. Nik uste, bizitza humorerik gabe zentzurik ez dakala, eta nire kasuan behintzat nire magiak ere zentzurik ez dakala. Sorpresa da azkenen magiaren ezaugarri bereziena, ezta? Baina sorpresa barrearekin nahasten dugunean oso konbinaketa politia egiten da. Eta azkenen hori saiatzen geha eskaintzen. Deskonexio totala, ez bakarrik sorpresagatik, baita humoregatik eta sortzen diren egoera bereziengatik, ezta? Sentsazio desberdinak sentituko dituzte ikuslek, ez bakarrik sorpresa, baita unkitasunerako momentuak egongo dira, denetak egongo da hortxe. Orduan, horra laburbildu nahi genuen, baina gaina ikuskizunak badaka sorpresa pixka teknologiari buruz egingo dugu, eta nola teknologiak gure bizitzan zelako eragina dakan, ona eta txarra iritzirik eman gabe, publikoa da iritziak.
emango duen emanaldia bukatzean, baina horrek ere sentsazio desberdinak sortuko ditu publikoarengan. Eta azkenen, egitan tituluak izenburuak horri egiten dio referentzia, baina antzokitik atera arte ez dakizu oso ondo zergaitik, ez da referentzia hori. Hoi da azkenin magiaren ezaugarri politienetariko bat, behintzat gure ikuskizunetan bai, aur kuadrilla batek asko disfrutatuko du, 5 urtetik gora, 4 urtetik gora, baina heldu kuadrilla bat aurrik gabe ere oso ongi pasa dezake. Sentsazioak ikuskizuna oso estenaratze bisuala daka, ideia oso originalak publikoak aurretik ez ikusitakoak, erritmo oso altua, orduan ez da hori ikuskizuna bakarrik, askotan magiak klitxe hori daka, ez da, baina bueno, magoen helburua da hori apurtzea ere eta horretan gabiltza pixkanaka, beraz, bai, edozein ikuskizun, edozein magia ikuskizun, gurasoi ere ikustea gonbidatzen zaie beti, ez eta, bueno, askotan, ez dira etortzen ez da, baina pixkanaka. Nik usteet behintzat kalitate altuko eskaintza asko daudela, asko. Konpainia profesional ikaragarriak daude bere lanak euskaraz eskaintza dituztenak, eta nik uste zorte handia dakagula, zeren benetan produktu, benetan politia dakagu hemen eskaintzeko. Nire kasuan, beti da nik euskaritza itea, txikitan nik ikastolan ikasi nun, orduan ezinezkoa zen euskaraz ez aritzia, gaztelaniaz egiten dugu lan baita ere, baino egia da, zure herriko hizkuntzan magia egin alizatia eta zure artea edo gustuko dakazun arte hori zure hizkuntzan partekatu alizatia, politia dela eta azkenin, bultzada pixka da ez da, jendea da dator eta askotan etortzea gurasuk ere euskaraz egiten ez dutenak, gura seme alabakin, eta, politia da ez da baita nola, euskaldunak agian izan ez diren guraso hauei, nola euskara iristen zaie baita, gainera modu oso praktikoan, oso bisualean, oso erraxean, orduan, azkenin ere probetxagarria da, nik bintzat hori usteet. Zatozte, osea, kalian, beroa egiten dudan, ezagitxe, beti hortxe gabiltzazta, eguraldia da gure erronka, eguraldia eta futbola. Gaur futbola dago, erreala dago, Donostian gaude eman alditzen ez da publiko etorriko, gutxego etorrikoa. Disfrutatzen antzokira etortzea eta askotan ere familia guraso antzokira etortzen dira, baino ja, segun zeadinetan, 10, 11, 12 urtetan ja antzokitik desagertzen dira, helduek askotan ez dira etortzen esan da, magia eta holako ikustea, bintzat aukera ematia eta ikusiko duten nola hortxe mundu zabala irekiko da disfrutatzeko, eta bintzat gure ikuskizunetan promesten dugu ondo pasako dutela eta denbora inbertitua izango dela. Eta kiroletara salto Iker Iribarriak erretiroa hartuko du, eskuineko belauneko minak ez dio uzten bete-betean aritzen eta horregatik erabaki du pilota uztea 26 urterekin, ia 8 urtez profesionaletan aritu eta 3 txapel irabazi eta gero. Martxoaren 4an egingo diote Iker Iribarria pilotariari agurreko jaialdia Donostian. Belaunan espezialista eta mediku honenekin behin baino gehiotan egon naiz, tarte Mikel Sánchez, eta denen gomendioa argi izan da. Luzaron ere kirolana eta osasunei buruz hausnartu eta gero, esan beharra nire kirol ibilbide profesionala martxoaren 4an amaituko dela. Indarrean dagoen, kontratue, bukauta. Bizitza hontan hartu behar izan den erabaki gogorrenetakoa izan da, pilotaren zen, naiz eta izango naiz, ez naiz, kantxatatik gehiagi aldenduko egizan. Kantxan bi aldetan oso maitatu sentitu naiz, eta hori bai taldekide eta bai zalei esker izan da. Eta, hau zapore gozo batekin izango diet, danai. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara, gaurkoan ibialdiko abestiarekin, turrun hotza abestiarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Horiek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituenak, gogoratu guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian daudela eskuragarri. Bihar arte. Itxasaizeak dakarren sekretua, zainetan kresala eta mingainean olatua, ematen jarra